Txalaparta honen soinua entzun aurretik, taupadak entzun eta sentitu ditu. Erritmo desberdineko bidea egiten dugu guztiok. Aurrera, atzera, gora, behera, esker, eskuin. Tipi-tapa, jauzi eta berriro altzatuz. Eroriz, ikasten omen da oinez, ezta? Handitzen, hasi naiz handitzen. Prozesu luze baten parte izanez. Bizitza gutxi batzuk guztiz aldatuz, kaleak deskubrituz, auzora hurbildu eta une oroko hartu emanean eraikiz. Zelako lana, gogoa, beldurra, ezjakintasuna, kemena, zenbat ilusio. Nola heldu naiz ni honaino? Familia baten proiekturi garrantzitsuenetarikoa da bere altxorra sortzea. Sortu bai, baina bakarrik ezin dut. Noren eskuetan uzten dut nire altxorra? Luze izan da gure bidea. Lokal txiki batzuetan hasi, Menendez Pelayo kalean hasi eta handituz jarraitu dugu. Gaur egun gauden lekura iritsi arte. Nolakoa da gure Karmelo ikastola? Zalantzagarik nortasun handiko etxea dugu gurea, dinamikoa. Ziurra, bizi-bizia, hartu eta eman. Eta babesgunea izatea nahi duguna. Harreman, beroa eta gertukoa, hurbila. Hori guztia eraikitzeko, harri asko behar dira, baldintza gabe mirestea. Bigarren harritxo gisa, bigarren aukerak ematea. Hirugarren harritxoa kokatu dugu. Horretarako, pertsonak pertsona bakar gisa identifikatuko ditugu. Norbanako hon ezaugarri eder horiei erreparatu eta hasten lagunduko gaituen talde anitzean babestuz, elkar maitatuz. Bai, desberdinak gara eta horrek batzuetan tirabideak sortzen ditu, baina ez alda hori gertatzen familia guztietan? Horrek ere badu bere sarma. Ez uste maitasun hori automatikoa denik. Hori ere eraiki beharreko kontua da. Paziente eta denbora pizka bat, mesedez. Tranquil, barearen ostean dator ekaitza zioenak ere, badaki ekaitzaren ostean beti datorrela barea. Guztiok behar eta gozatzen dugun barea. Euskara, feminismoa, herrien arteko elkartasuna, sexu anistasuna eta anistasuna bere osotasunean ardatz duten irakasleok bat egiten dugu etxeko txiki, nerabe, guraso, ikastolako langile eta auzokideokin. Hauek gure referenteak. Sekretutxo bat, familien nire altxorra den hori, gure altxorra ere sentitzen dugula aitortu behar dugu. Guztiok gara referente, denbora eta une asko eta asko bizi baititugu elkarrekin. Egunerokotasuneko kontu txiki horiekin, egunero eraikitzen dugulako gure komunitatea. Izanak izena du, eta gurea Karmelo ikastola da. Bat ikastola.